Ba, nire abesti favoritoena da Can't Take My Eyes Off of You, eta abesti ateatzen da pelikula batetan, El Cazador, de Michael Cimino. Ikusi honan azken pelikula, El Negociador, Borja Kobeaga, oso pelikula hona. Ba, beste gunean ikusi nun El Invernadero, Harold Pinter, bertan Tristan Ulloa agertzen da. Eta serie bat, ointxe bertan nago ikusten berriro, The Damages. Ez, palomitak ez, inoiz. Pelikula bat egiteko leku bat, ba, Gasteiz, hiri ona da pelikula bat egiteko. Arale, ba, Atome Goian, adibidez. Euskal Herria, noski. Arrasakeria eta gezurra, elkartasuna. Ba, espero dut lan egiten eta post-postik nire semeekin. Ba, ez egon kortasuna, nik uste. Egun batetan hemen, beste egun batetan han, baina hori oso divertigarria da, baina batzutan, ez dakit, gauza txarrak baditu.